Bideo honetan gogoratuko dugu zelan sailkatzen diren zenbakiak, zelan multzokatu egiten ditugun zenbakiak, gogoratuz, nondik datozen zenbaki horiek. Vale? Historian zehar, zenbaki motak sortu izan dira, gizarteak eduki duen behar izanen arabera. Lehenengo behar izana izan zen gauzak zenbatzearena. Vale? Eta hor, sortu ziren lehenengo zenbakiak. Zeintzu dira zenbaki horiek? 1, 2, 3, 4 horiek. Vale? Zenbaki hauek osatzen dute multzo bat, letrez adierazten duguna, eta deitzen dira zenbaki arruntak. Vale? Eta multzokatuko dugu hemen halako txikitsu baten. Bai? Hemen dago zenbaki arruntak. Hurrengo behar izan zen zenbakien arrunten arteko trukeak egiterakoan, gauzen arteko trukeak egiterakoan, batuketak eta kenketak egiten hasi ziren, eta gau, kenketa batzuk ez dira arruntak. Hala, 3, ken 5, hau zenbakia ez da arrunta. Vale? Horren, beste zenbaki mota bat da. Eta hori guk -2 zenbaki ikur negatiboa erabiliz adierazten dugu. Bai? -2, -5, -10. Vale? Bueno, arruntak gehi beste hauek osatzen dabe beste multzo bat. Z letraz adierazten duguna eta deitzen dira zenbaki osoak. Vale? Gogoratu, zenbaki osoak ez dira bakarrik negatibo direnak, positibo direnak, bat, 2, 4 ere osoak dira. Baina arruntak direnez, aipatzerakoan zenbaki hori zenmotako zenbakia dan, esaten dugu, bat dala arrunta, eta osoa eta beste guztiak izan. Bai? Beti da multuritz eta txikiene zein dan. Nun sartzen diren zenbaki horiek txikiena. Bueno. Multzu barri hau, Z letraz, abiraziko dugu. Bueno. Hurrengo behar izan zen, biderkaketak eta zatiketak. Eta zenbaki osoen arteko zatiketak egiterakoan, zatiketa batzuk ez dira zenbaki osoak. Biderkaketak beti sortzen ziren zenbaki osoak, baina zatiketak ez. Tarduan, geratzen ziren zatikieran adieraz daitezken zenbakiak. 3 zati 2, -5 laurden, hauek. Bai? Bueno, hauek zenbakiak, zatikieran adieraz daitezkenak, eta zatiketa hori zehatza ez daukenak, ez dira osoak. Beraz, beste zenbaki mota bat daukagu hor, eta danak arruntak, osoak eta hauek azken hauek bere barnean hartzen duen multzoa, Q letrez adierazten dugu eta deitzen dira zenbaki arrazionalak. Vale? Gogoratu, zenbaki arrazionalen definizioa da zenbaki osoz osatutako zatikieran adieraz daitezkenak direla. Definizio horrekin, 4 bai da zenbaki arrazional bat, 4 aldugu idatzi 8 zati 2. Edo -5 aldugu idatzi -10 zati 2. Vale? Beraz, zenbaki guzti hauek arrazionala dira. Horrexegatik, marrazten dugunean, multzo hori bere barnean sartzen dira beste guztiak. Eta hemen, Q letra ipiniko dugu. Zer gertatzen da? Gero eta eraketak gehiago egiten hasi ziren, eta agertu ziren batzuk, ez zirenak arrazionalak. Hau, zenbaki batzuk ez zirenak arrazionalak. Hoi tartean, pi zenbakia eta hori sortu zanean, pentsatzen zen arrazionala zala, baina askoz beranduago konprobatu zen ez zala arrazionala. Vale? Hau, adibidez, erro bi. Zehatzak ez diren erroak, ez dira zenbaki arrazionalak. Vale? Orduan, zenbaki hauek arrazionalak ez direnak, gehi arrazional guztiak, osatzen dabe beste multzo bat. Multzo hori, R letraz adierazten dugu, eta
zenbaki realak direla esaten dugu. Vale? Multzo hori R letras adierazten dugu, eta bere barnean hartzen ditu osoak, arruntak, arrazionalak, gehi arrazionalak ez diren zenbaki horiek. Vale? Bueno. Zenbaki hauek, justu arrazionalak ez direnak, bere garaian, hau esan ulertzen da. Egotia zenbaki bat ez dana arrazionala, ezin dana idatzi zatikieran, ez zuten ulertzen posible esala egotia. Eta topatu zutenean, ditu zuten zenbaki irrazionalak. Beraz, zenbaki irrazionalen multzoa da errealak ken arrazionalak direnak. Kasu honetan izango ziren hauze dauden guztiak. Hemen dauden guztiak. Vale? Vale? Zenbaki realak dira danak. Arrazionalak eta irrazionalak. Vale? Bai. Guk ez dugu erabiliko, bakarrik erabiltzekotan, erabiltzen da adierazteko hori zenbaki hori ez dala arrazionala, erabiltzen da irrazionalitza. Baina zenbatzera, multzokatu egiten ditugunean zenbakiak, zenbaki erreal moduan ezagutzen dira hori. Vale? Bueno, kenduko tamen ontsa marratu dutena. Vale. Eta, momentu baten betatzen, bueno, amaitu da menia. Bueno, zue bakizue, hauze ez dala amaitu, jakin berko zunukete, zenbaki batzutan, erro konkretu batzuk, esaten dugu, ez direla errealak. Gogoratzen baduzue, bigarren ekukazio baten ebazpenean, plus minus erro hori agertzen danean, erro barruan, zenbaki negatibo bat agertzen danean, esaten dugu, zenbaki hori ez dela erreala. Ekuazio horrek ez dauko soluzio errealik ipintzen dugu. Vale? Bueno, zenbaki hauek, errealak ez direnak, gehi zenbaki errealak, osatzen dabe beste multzo bat. C letras adierazten da. Nik hemen ez du marraztuko orain borobiltzo bat olanik, zeia ez da borobil gehiagorik. Eta zenbaki hauek ditzen dira zenbaki konplexuak. Zenbaki konplexun artean dauz errealak direnak eta errealak ez direnak. Irrealak edo irudikariak. Bueno, aurten, hemen ez gara sartuko, zenbaki konplexutan ez gara sartuko, bakarrik esango dugu hauek zenbakiak ez direla errealak eta horrekin konformatu egin gara. Baten batek ipintzen badu zenbaki konplexua gala, konplexun barruan kokatzen dugula, ez da gara zurik. Beraz, errepikatuz. Zenbaki arruntak zenbatzeko balio dutenak, 1, 2, 5, hemen barruan kokatuko ditugunak. Gero, arruntak ez direnak, baina arrunten arteko kenketaren bitartez sortzen direnak, zenbaki negatiboak, osoen multzoa osatzen dugu, hemen da, 1, 3, hemen minus 2, minus 5, vale? Gero datoz, zenbaki arrazionalak, zatiketa zehatza ez daukenak, zatiketa zehatza badauk, hau da, minus 2 edo minus 7 edo 5 emoten badau, edo hori dira osoak edo naturalak, edo arrunta parkatu. Beraz, hemen ere netolakoak, vale? Hemen ere, kokatuko ditugu, zifra amartarrekin zenbaki periodikoak edo periodikoak ez direnak. Eta gero datoz irrazionalak direnak, hau da, irrazionalak bai, errealak bai, zenbakia, eta hemen ere badago zifra martarren bitartez adierazten den zenbaki bat, zenbaki mota bat, adibide gisa aldu ipin hau, holanik adierazten dugu, zifra martar infinito, 3 puntu ipinita dituela, eta ez dela errepikatuko adierazten dugu holan. Gero eta 0 bat gehiago dagoela. Asunto da, ez izatea periodikoa. Zenbaki horiek ez dira arrazionalak. Beraz, errealen multzo barruan kokatuko ditu. Espero honekin